Liburu hau sortzen da Hazitegi ikertaldetik egiten dugun hausnarketa batetik. Ikusten duguna da, eskolara joan garenean, batez be fokoa ebaluazioan umearengan jartzen dela. Esango nuke umea ebaluatu egiten dela. Eta ikusten dugu, perspektiba honek egin diola umeari kalte asko. Ez dalako kontutan izan umeak izan duen testuingurua. Orduan, ikusten dugu, guzti honek eraman duela apur bat hainbat ume mintzera eta eraman du segregaziora. Eta hitz egin da asko eskola porrotaz. Baina gure ikuspuntutik gehiago izango litzateke eskolaren porrota. Iruditzen zaigu garaia dela ikuspegi aldaketa bat emateko. Eta liburu honek nahi du hori irudikatu. Nola izan daiteken beste modu bateko ebaluazio bat. Honek egingo duena da eskola innobatu, berriztatu. Beste ikuspuntu bat dalako, beste paradigma bat. Eta hori da eskaini nahi diguna hezkuntza komunitateari. Guk uste dugu ebaluazioaren fokoak testuinguruan zentratu behar dula. Hau da, irakasleak edo eskolak haurrari eskaintzen dion horretan. Haurra gaitasunez betetako pertsona dela sinesten dugu eta testuinguruak eskaintzen dionaren arabera modu batera edo bestera garatuko da. Horregatik da horren importantea testuinguru hori ebaluatzea. Ze material eskaintzen dizkiogun, ze espazio edo testuinguru prestatzen dizkiogun, ea irakaslea konfiantza eta segurtasuna transmititzen dion. Testuingurua haurraren beharretara egokitzen denean, haur horrek garapen osasuntsua izango du. Zergatik, bere gaitasunak garatzeko aukera guztiak izango ditulako. Liburu hau batez ere haur hezkuntzako irakasle eta hezitzaileentzako zuzendu deu, baino ikuste deuna da hor atzetik daukan ebaluaketa eta hezkuntza ikuspegi hori beste etapa batzutarako ere egokia izan daitekela. Edozein hezkuntza proposamen ebaluatzeko baliagarriak diren gakoak ekartzen saiatu gea. Orduan, zentzu horretan, bai ekarri nahi izan deu egunerokotasunean erabilgarria izan daiteke liburu bat adibide errealekin eta irakasle errealen pasarte eta ahotsakin eta tresnak eskainiaz.